Venga, deskautziatek, animatzen laiz. Zenbat kobratzen dek? Nahi, aina motel, irua lepo ziogan. Guazema? Aire zarabe, yep. Zer nahi dek? Isabel, animatzen laiz. Bale, torri bila, de repente. Bai, guazeman. Yep, yep. Kontentu, Orain ja, hasteko moduan zarete. Ondo atxate, Gabon! Zueke ondo? Gure arkiba. Bueno, honezke baituko zineten. Ze arraio dabil alkain zahar horrekin gora eta bera, berdez jantzita. Ba hemen txe, guazemak, ongi etorriak, guazemakea. Apauta atzaute, Bai? Earki, puntxu nordun. Postreak gaur, geuk jarriko iziguta. Bai, sagarra. Ta zeatik sagarra? Ba, sagarra hemen guadalako, baino mundu osoan da, Sagarra gozua izatea batzutan eta mikatza bestetan. Humoria bezalakoa, baina importantena. Naturala da. Sanua. Bueno, eta oain humoria partitzen lagunduko didaten fitxaje berrik aurkeztuko izkizuet. Tolosa du abizena, baina zizurkildarra da. Hemendikan aurrea, gure rubia izango da. Ainere Tolosa! Elegante, jarri zatxo gaina, moto txagekin eta... Nervioso atzaude? Batez? Bueno, earki, ez du mehezita. Urrengoa, txikila eta nerviosua da. Baina txispa ateatzen dunean ez daka parekoik. Bilagonatik dator, Mikel Pagadi Zabal Pagadi! Ondo! Ja, antiago, elegantiaz gak. Vamos, Teo. Nuno ez tetxuk? Olentzero kekarretakuak. Olentxe. Horretak amerito horrek. Vamos, Teo. Earki, bueno, bin dauden tokitan, hirugarrenak noizian behin nahi izateu sartu eta tokilare lortzeu. Bea usur bildarra da. Eta denetati dauka? Pazientzia ezik, Isabel Agirre Zarobe! Zemoz gea ondo? Ondo. Bueno, earki. Danak esate jo eta ordun da holako, bizkila etxu. Zesan inoi. Eta azkena, ibarrakoa da, ez da langostinua, baina gure kamaleoia da. Imitatzaile aparta, Jon Iraola! Txandala politiazkoaga, deporte iteken seinale. Ateazen bola, favorez. Earki, bueno, ez dut juzue gure fitxaje berrik, Eta oain, dantza pixkat ingo aldeu, Guazemaki! Earki, oso ondo. Ikusi zuen baletare politia da gaula. Earki, fitxaje berrik hause dituzue batzuk, ze bestiak pixkana ezautuko zuzue, gerosio. Bitartian ze inbiri pixkate izango zuen, sagarronekin hemen, kontxe koskiteko moun, ezta? Bakizue, eman eurra, partitxu zaharrak, jainkoan izenien. Bai? Alkain hemen ala? Bai, nina ez, ba? Sinatzak hemen.
No, hasi aurretik autografo eske. Brometako goa pasako zaik, patu berduena ikustakoan. Hau ni patu behaldet? Nik ez bentsat. Hemen jartzei 5 bulto, hemen bakarra zeok. Beste laura kamionan daskatue, ekartzeko. Ta guk garri behar diteu? Beste horren beste patuna ez da, bai? Kuadrilla, haitu aldezue. Ekarri ditxosuzko paketoi favorez. Hori. Eta zuek bitartian, hasi pikatzen, prepatu deunetik. Konforme? Epetua, hasi, haiten ja, epetua, Imagine there's no heaven. Hola, buenos días. Kaixo, egunon. Mira, vengo a hacer la inscripción de una asociación cultural que hemos creado. Perdone, nik erderaz, no sé. Ahí estamos. A ver, ¿llamas por favor a alguien que me pueda atender en castellano? Perdone. Ili, balda norbait erderaz dakina? Usted Garmendia bakila? Garmendia, ikerderaz ba lakik. Torrei pixkaten. Hemen erderaz itzeten tipo aziok? Baina, ze pasada ba? ¿Pasada? Esto sí que es una pasada. Pues es que encima se te ríen a la cara. Aupa, zer da? Mira, cerda lo serás tú, que yo creo que hasta ahora no ha faltado a nadie el respeto en esta oficina. Pero, ¿qué deseaba? Bueno, alguien que habla castellano. Sí, un poco. Suficiente si es que yo no pido nada del otro mundo. Estoy aprendiendo en Burgosen y oraindik todavía no tengo fluidos al tiempo de hablar. Pero estoy haciendo un gran refuerzo para aprender. ¿Qué deseaba? A ver, yo vengo a hacer la inscripción de una asociación cultural. Ah, asociación cultural aquí no, ¿eh? Ah, no. No, eso hay que ir a Kulturtaldeen registrora. Hay que coger el pasillo, bajar escaleras y luego en el hirugarren solailua, en el Leiatilla 4. Preguntar por Marijo. No habla tan bien castellazo como yo, pero es maja da, ¿eh? Escaleras Por ahí, güey. Hortik. Una festa Woseman. Denok daukagu argi, momentu garrantzitsu batean gaudela. Eta ezin dugula gauzak nola egin. Gizarteak geure eskuetan erabakia utzi du, eta ezin dugu hutsik egin. Bai, badakit, ez dela lehenengo aldia. Laugarrena dela. Baina lehenengoaren jokabideagaz jokatu behar dugu. Baina, barne zaila nok hartuko du, Xabik? Ni hiru aldiz aritu nahi sortan, eta aukera nahiago industria, merkataritza eta turismoa. Iñaki, importa zaizu? Harri paper gora izik. Harri, paper, gure izik! Bai! Iñaki, tokatu zaizu? Barne, zaila. Hau zaila aldau. Euskal Herrian? Kiba! Ba. Bueno, eta kultura? Nik ez bintzat, lehen behizanaz eta paso. Aurtengoa, bakailuaren kofrade egingo dute, Ba orduan, donna, katona, zutondoan, aitona, lepoti bera, kutuna, atedara deila, neska, mutil, tuntuna. Jode, barriro ez. Tokatu gitzaizu? Bale, baina diru gehiago behar dut. Diru gehiago kulturarako? Ba, gitxienez ordainduko doztazue antzokitarako sarrerak, ezta? Eta atletiken palkorako bono bat bebai. Ikusko dugu. Eta etxe bizitza zaila? Bale, madraz horrentzat. Baina esan sorteo egin dugula, Iepa Euskal Herria! 2 aste pasatu dire basetxean, eta indarrak ahitzen ari dira. Gure aitona monek erraten dute guk ez dugula gozea ezagutu. Ba urten, basetxean, ezagutu dute. Dueluak gainditu ez dutenet, 2 aste gehiago pasa beharko dituzte gozez. Jasango aldute. Urrengo kontseilura arte janaririk gabe? Hori, datorren astean ikusiko dugu. Bitartean, segi kanpamendura eta zorte on kuadrillon!